baino gertuago, baina Iruñerreko itzulea irabazi ezinik, baina lere, supongo, pozik geratu zarela sentsazioekin, 27 lehena izan zara, baina mutietan ikusi ezin dezakegun bezala, juniorrak gaientzen dira afizionatuei hemen. Bai, azkenen generala irabazteko helburu horrekin getozen, egia da iratian guren oso fuerte zeola, eta behakin batea Lidia Castro, Laia eta hau baita oso fuerte daudela. Eta azkenen lehenengo etapan eskapada txiki bat intzan 9 korredorena, eta denbora iguala genekan, eta atzo esprinen pixkat postu aldetik ganatzen gatu ginen, eta gaur irati azkenen goraka fuertego dago, eta segundu batzuk gatu izkigu, eta azken 3. baina oso guztua. Aurten, iaz ez bezala, ez duzu espisterik esan, eta aurrean izan zara pasoan zehar, eta lasterketa buruan izan zara. Bai, lehen urtean, ia da metabolante baten atzen ginala, eta junitzen karrera 2 minutu eta pikoa. Eta, alde hortatik gaurko helburua zan baita, despiste aldetikan ez errez gertartzea. Eta, azkenen aurren ibili gaden bauson, saiatu geha atake guztetateatzen, aurren ibiltzen, eta gero eskapada txiki bat indeula korredorena, eta iritsin da, eta ondo. Ondoen izan behar dugu, Euskadiko koloreak ikurreina dara mazula zuenean, Euskadiko txapelina zarela, orokorra eta ikuspegi zabalago batekin, egia da urte oso ona egin dezula, lehenengo urtekoa izanagatik. Bai, nik valorazio ona itet azkenen, sub-23eko nire lehenengo urtea da, eta ikusita beste korreoratik oso guztuan nago hain izen denboraldiakin, eta aberoain datorren nahi eusteko gogo askokin, eta berren nola da, ematen zaigun. Zorionak. Eskerrik asko.